Gaurko gazteak, hasten dira kontsumitzen bai, bataz bestekoa 10 terdi urtetan, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, baina hori da bataz bestekoa. Horrek ez du esan nahi, aldez aurretik pornografia ez dutenik ikusi. Adibidez gure ikerketan Euskal Autonomia Erkidegoan aurkitutako ikerketa horietan, aurkitu genuen lehenengo pornografia, edo aurkitu zutela pornografia 7 urterekin, baina 7 urterekin agertzen zaion pornografia da mugikorraren bidez, edo mugikorra hartzen dute, tablet hartzen dute, eta batean sartzen dira sare sozial batera, eta hor aurkitzen dute, eta internetaren barruan, ez dute bilatu behar. Azkenean, dagoen pornografia oso marketing adimentsua egin du. Sartu egin delako, gehien erabiltzen dituzten bilatzaile horietan, sare sozial horietan, eta posizioak edo dominioak erosi egin dituzte. Orduan, erosten badute hori, beti, edo bilatzen duten guztia, azkenean eramango die esate baterako pornografiara. Pornografia gehien bat kontsumitzen da, kuriositatea, jakimina eta sexuen kitzikepenera edo zitazioaren erantzun bat emoteko. Gertatzen dana da, askotan nesken kasuan, begiratzen dutela, fizka bat, sexu harremanetan, jakiteko zer egin behar duten, eta zer egin behar duten mutilei erantzun bat emateko. Baina mutilen kasuan are gehiago da, haien kontsumoa gehiago lotuta dago ikasteko, jakiteko zer egin behar duten, sexu harreman bat dutenia. Plataforma horretan bideratzen diren roleak emakumeentzat eta gizonentzat oso desberdinak dira, jerarkikoak dira, gizonak hor dute poterea, eta haien desioak erdian jartzen dira, eta emakumeenak aldiz kanpoan, esate baterako, haien rola guztiz pasiboa da, oso sumisua, eta ez da soilik hori. Pornografiako plataforma hauetan aurkitu aldiren estenak, beti josita daude, emakumeen aurkako indarkeriaz, eta gehien ikusten diren kategoriak, pornoko edo pornografiaren plataforma ohikoenetan, lotuta daude beti bortxaketekin, eta hain zuzen ere taldeko bortxaketekin. Gehien bizitatutako bideo adibidez, 230 milioi bizitekin da taldeko bortxaketa bat. Normalizatzen badute estena horiek, haien egunerokotasunean bizitzan erreproduzitu aldituzte pornoan ikusitako estena horiek. Asfizienak, bortzaketenak, taldeko bortzaketak. Adibidez ikerketa batean, aurkitu egin zen, 2% probabilitate handiagoa dutela, sexu erasotzaileak izateko, mutilen artean. Hau da, probabilitate gehiago duzu, porno kontsumitzen baduzu, erasotzailea izateko, 2% horretan. Eta nesken kasuan, 4% probabilitatearekin, baina biktimak esateko. Orduan, esan dugu erlazioia, zuzenezko erlazioa dagoela pornografiaren kontsumarekin. Horregatik oso garrantzitsua da aldez aurretik esatea pornoa, zer den, zertarako etorri den, zer den edo pornografiaren helburua, eta desglosatzea eta esatea behitu. Mahai gainean jartzen dizuet, hau da dagoena, eta haien helburua da kapital bat lortzea, eta horretarako emakumeen aurkako indarkeria, beti saltzen duenez, produktu bat denez, atera egingo da, baina hau ez da erreala, fikzioa da. Azten direla igual filme edo eszena bat, esate baterako ezetxe esaten, eta gero, denboraren poderioz, azkenean, baietza, baina narratibarik gabekoa, ez dute haien plazerrak erdian jartzen, eta orduan ez dute kontemplatzen haiek sentitzen dutena, Baina aldiz, gizonen kasuan, haien rola da, eramatea pizka bat boterea, haiek esatea zer egin behar den, nola bideratu egin behar duten sexu harreman hori, eta zer nahi duten egitea. Nahiz eta aurrean duen edo duten emakumea, beste gauza bat nahi izatea.
Orduan haiek ikasten edo barneratzen ari duten guztia, bai, indarkeria da, eta ez da benetan sexu harreman osasuntzu bat. Orduan, kontutan izaten badituzte sexu harremanak izaterakoan pornografiari buruz hitz egin behar dugu, hezkuntza sexual afektiboa edo afektibo-sexuala lantzen dugunean eskoletan, baita familiaren barruan, jendartean, bai eta esparru guztietan. Eta beti hezkuntza afektiboa lotuta egon beharko litzateke hezkuntza digitalarekin.